Ongi etorriak surf eskolara! Bueno, kaixo, ni Ander naiz eta gaur erakutsiko dizuet nola hasi surfean eta batez ere ze material eta zer gauzak izan behar ditugu kontuan, kirola hau hasteko. Bueno, batez ere hasteko behar ditugu 3 gauza oso garrantzitsu. Bat da gure tabla, neoprenoa eta inbentoa, gero erakutsiko dizuet dana hobeto. Batez ere, neoprenoaren aldetik ditugu 2 mota, negukoa eta udakoa, direla lodiera eta tamaina desberdinetakoak, adibidez hemen da udakoa barkatu dagoela motxau, eta adibidez daukala txano eta guzti, da negukoa. Eta neguan adibidez ere daukagu txapinak direla oinetan ipintzeko eta eskularroak, eta horrela ez dugu hainbeste hotz pasako. Eta gero daukagu inbentoa, dala tablan ipintzen duguna. Beraz, 3 gauza honekin, hasi alginateke surfean hasten. Gero ditugu ere beste gauza batzuk, adibidez, parafina da ditzen dana, parafina da tabla botatzeko eta horrela ez gara labainduko. Eta gero izango genuke krema berezia uretan ez joateko, gero ere badaukagu pontxoa aldatzeko balio diguna, eta gero adibidez nire kasuan neoprenoa bustita dagoenean erosten dugu kubo bat eta horrela kotxaz dugu bustiko, baina ere ditugu motxila berezi batzuk neoprenoa eta dana eramateko. Eta hau jakinda eta guztia izan da, basiko gara aldatzen eta jango gara ontartxara eta esalduko dizuet zer jakin behar dugun gure lehenengo surf klasetarako. Bueno, surfean hasi baino lehen, 2 gauza jakin behar ditugu. Lehenengo gauza, beti ikusi behar dugu ea olaturik dauden, adibidez gaur oso olatu txikiak daude. Beaz, horretarako zer daukagu interneten hainbat aplikazio non erakusten digutenak zer nolako parte izango dugun astean zehar. Daukagu Surf Forecast, Winguru eta beste pila bat. Beraz, horiek ikasi behar ditugu interpretatzen eta horrela jakingo dugu ea olaturik izango dugun hondartza horretan. Eta gero, beste gauza bat, surfa oso arriskutsua da. Orduan, nire gomendioa beti da klaseak izatea eta horrela ikasiko duzue zehozer bai ala bai. Surfean, hondartzara goaz, hondartza arriskutsua da, ingurune naturalak dira, hau da mendia bezala. Inoiz joan zarete mendira bakarrik, ez da beti joaten zarete lagun batekin, dakiena nola den ibilbidea. Gure kulturagatik hondartzan hau ez dugu ikusten. Beti sartzen gara edozein hondartzetan, adiez bidaiatzen dugunean edo edozein lekutan, eta berdin zaigu sartzen gara horretara eta ez dakigu ea non dauden korronteak, non dauden harriak, eta beste hainbat gauza. Horretarako beti hondartza bat sartzen garenean, ikasi behar dugu hondartza hori eta jakin nola doan. Beraz, hau 2 gauza jakinda, orain ikasiko dugu pizkatxo bat surfaren inguruan. Bueno, esan dudan moduan, hondartza jakin behar dugu nolakoa den. Beti hondartza izango dugu area, ura, olatuak, korrontegunea, korrontea doazen einean kanpora, justo inpaktogunea da olatuak eta pikoa deitzan dana. Bale, beti olatuak sortzen dira korronte mugimenduetatik. Hau da, heltzen da uina eta ertzagatik apurtzen da olatua eta
energia hori itzultzen da ezkerretik eta eskumara korrontea sortzen. Orduan, beti surflariak korronte erabiltzen dute igotzeko eta olatu gunetara joateko. Baina gure kasuan hastapenean gaudenez, egin behar dugu beti joan aparretara. Hau da, beti olatuak apurtuta hartuko ditugu eta geroago jango gara pizkanaka ikasten. Oso garrantzitsua da surfean bakoitza bere lekuan egotea. Honek zer esan nahi dut? Azten bagaude ez saiatu igotzen, oso arriskutsua da, bai zuentzat eta beste surferlarientzat. Beraz, mantenduko gara behan, eskina batean eta hartuko ditugu apar guztiak. Orain, ikusten baduzue leku batean ez dagoela inor surfeatzen, normalean zergatik da. Beraz, kontu zibili, bale? Eta lehen esango dizuet nola egin behar ditugun surfean altxatzeko pausuak. Bueno, orain hasiko dugu lehenengo pausuekin. Lehenengo gauza beti hartzea inbentoa eta lotzea tablara. Inbentoa ikusi alduzue dituela bi parte. Hau oinean ipintzen dana eta hau ipiniko dana tablan. Ikusten baduzue dira velcro bat non egingo ditugula 3 mugimendu. Txiki bat eta bi handi. Ikusten badugu da velcro, soka, velcro. Beraz, hemen ipiniko dugu gure sokatxoa, bale? Justo invento honek dauka bere soka, baina normalean hastapeneko tabletan badaukate bere soka, beraz, itxiko genuke 1, 2 eta 3, eta horrela gelditu behar da inventoa. Beraz, ipiniko dugu inventoa,